ikusiko duzue nola euskal abestitan munduko abesti estilo guztiak aurkitu daitezkela, ezta? Zanba zer da, inauterietako musika hori atzekaldea mugitzeko? Hala, ipurdia esan du! Kantatu nahi du bizitza, usteltzen ez da zaititza. Balantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Galdera bat, baldak izu ezer den ukelele bat? Ukelele! Tiroleko txano bat. Jainkoa banintza. Venga, proposatu zeuka besti bat. Binetan, bai. Binetan, gospel bat. Bueno, urrengo. Zugarri gustatzen zaiterri. Bestela dato zen penai, ez di esurik botan nahi. Niltzen nahi zen gauea bentzat egin zero lasa. Haze konkuru kaskarra. Zer diozu? Kaskarra bai. Iurt zaude, Iker. Gaur bisitareko deko zeizule izango da Rukula kondea. Rukula? Trokola. Trokola? Drakulo. Drakula! Oizta! Txurra lantzan jarriko nuke